Argazkiko lapika, argazkirako. Nerea nolako xestra, gaur dana izan da estra, ederra izan da ezta. Hemen euskera militantzia, mendia lana ta festa, leku gutxitan dago zaldibin, bezelako xemenestra, bezelako xemenestra. Garai! Garai batean orea zen, buru gaineko txapela, orain zapia gutxio denik, enuke esango bela. Hori da hori saio ederra, hori etorri itzela, kontuan hartuz hemengo oro, talde lana izan dela, nerearena sentitu dugu gure abaliz bezala. Saioa hasi eta txalotan irakin, denak benetakoak hauetzen marketin. Zaldibin gaur zutxiki bat dago behinepin, eta nola gozatu degun elkarrekin. Gustora asko noa jakizue jakin, oituta nago posten besteenarekin. Ona etorri ta ez genuen, nahi alde giterik zordun, alako zale finta leialik, ez baita aurkitzen edonun. Zuei eskerrak entzuten dugu, barru
esker honeko bihoztun, segi izaten bertxogintza den, oial zabalonen jostun.